Eguerdion, hemen gaude dima berrin zuei iragarkiak emateko. Dimako gazte batzuk oraintxe bertan krema bat egiten ari dira. Gure lankide bat bidali dugu. Eta arengana, ea zer esaten digun konexioa izearekin. Kaixo, dimarian gaude eta Josefa Cifuentesrekin elkarrizketa bat izango dugu. Josefa Cifuentes krema bat egiten ari da. Ba, nira mama en erremedio sendagarri bat da, eta txikitatu jakit, eta nira mamarekin krema egiten nuen merkatuan saltzeko. Kaixo, Pepa, zenbat urte dara matzazun Josefarekin lan egiten? Lau urte beteko doda zaune. Eta nola egiten da krema hau? Lehenik soja eta aura pote batean botatzen da, gero olioa beste batean, zartagin batean ura baino marian jarri, bero dagoenean bi poteak sartu, bero dagoenean soja eta uraren atera, eta olioa joan botatzen nahazten duzun bitarri. Oso ondo, orain irekidearekin utziko dizuet. Eskerrik asko aizea. Orain hemen bigarren fasean krema botiketan sautuko dugu eta etiketan jarri. Orain jendeari galtzi da jango Kaixo, bigarren fase honetan krema enpotatzen eta etiketa jartzen ari gara. Kaixo. Eskerrik asko. Hemen ikusi daikiguz nola dago zen lan egiten. Oso interesgarria, zer jatanak diren urre hauek, ezkerrik asko nerea. Orain, Balderijorekin konektatuko dugu. Baina, Masterchef fruta programa egingo dute. Baina, ez junior, baizik eta frutarekin plater batzuk egingo dute. Azkari bat prestatu behar dute eta epailei aurkeztu behar direte. Orain, konexioa egingo dugu zara. Bueno, ahí nos saldo un bodybuild ese de Gino, a ver. Bueno, vamos, yo voy a hacer un tubo, le tengo un ¡Viva Rosendo! Bueno, eta zuko gutiko zer egin duzu? Nik egin dut frutazko zuko bat, lagainarekin eta gero este eta jogurtizka bat duta diogu. Eta azkenik zuk? ¡Viva Rosendo! Plata no, kiwi, pera eta nara jaskoa. Ezkerrik asko, Sara. Gustatuko litzaidake bertan egotea platera gustatuko. Eta arain, epazen ekologikoarekin kondentatuko dugu, Xabi eta Jone. Guziko dugu produktuak nola nantzen dituzte modu ekologiko. Nola doazen ikusiko dugu. Bueno, hemen, Dima berrin baserri ekologiko bat zelan funtzionatzen dagoen ikusiko dugu Rosemari eta Josemari lekin. Eta orain azalduko digute zertan datxan nekazaritza ekologikoa. Bueno, Mari, hau da gure baserria, bueno, baserri ekologikoa, eta hau nagutegi partida da. Baserri ekologikoa da produktuak bere sasoianean ateratzeko produktu kimikoak erabile gabe. Orduan jauzok idea. Kaixo, Patxi. Hau, Patxema. Bueno, ondo, eta zu? Ondo. Berak ere laguntzen dit baserri ekologikoan, asko. Bueno, kalabaza batzuk landatzera noa. Bueno, agur.
Bueno, eta ikusi duzue ze interesgarria den nekazaritza ekologikoa, ez da, Xabi? Bai, oso interesgarria ikusten dugunez. Dima berrira, kambio... Ze kuriosa, eskerrik asko Xabita joan. Bueno, hau izan da dena, eskerrik asko gu ikusteagatik, bihar berri gara ikusiko gara. Bihar arte.